Landa eremuko emakumeen batzordea Eusko Jaurlaritzak sustatutako lantalde bat da. Batzorde hori 2004an sortu zen eta gaur egun honako osaera du. Landa eremuko emakumeen elkarteak, Foru Aldundiak, Emakunde, Hazi eta Eusko Jaurlaritza bera. Helburu nagusia landa eremuan emakume eta gizonen berdintasuna sustatzea da. Horretarako helburu operatibo batzu ditu batzordeak. Landa eremuan erabakiak hartzen diren esparruetan emakumeen parte hartza sustatzea, landa eremuko emakumeen benetako beharrak automateko eta jakinarazteko foroa izan eta konponbideak eta hobekuntzak bilatzen saiatzea, landa eremuko emakumeen eta gizonen berdintasunaren aldeko erakunde publikoen eta elkarteen lana hobetzea, landa eremuko emakumeen eta gizonen berdintasunaren aldeko esperientziak eta praktika mesedegarriak trukatzeko aukera eman, batzordean parte hartzen duten erakundeen eta elkarteen artean, jendarte erantzunkide baten aldeko ekintzak sustatu eta zabaltzea, eta landa eremuko emakumeen papera eta lana agerian jartzea.